Kaixo, nefari horera medikua. Zertan zabiltzo horrez daki zertan zabiltzen jola sanguan dioke jakinda instrumentuak falta zaizkigula eta naiz eta nik saiatu naizen guztietatik eta gogor jarri naizen. Ezin izan duela lortu. Baino zer esaten duzu? Instrumentuak Alemaniako gaixa batean sartuta daude, auditorio batean daude sartuta eta gakoa behar dugu honek hartzeko. Eta ez dauzkagu. Lasai. Guk lortuko ditugu eta.